Iparraldetik hegoaldera, ekialdetik mendebaldera, Nafarroak han hemenka non nahi ditu mantxa berdeak. Lurraldearen erdia oihana da. Klima atlantiarrak eta mediterranearrak elkartzean gure mendikate eta bailaretan 30 oihan mota sortarazten dituzte. 10.000 kilometro karratuko azalera besterik ez duen lurraldean. Pinu, aritz, arte eta batez ere pagoek estaltzen dituzte 350.000 hektarea. Une hauetan hazten ari den oihan masa. Mendi eta oihanak dira, gutako askorentzat, oroitzapen on eta etorkizun esperantzagarrien gertaleku. Pasiatzeko, abenturarako, kirolerako edo lagunarterako lekuak dira. Makalen itzalean, udan bazkaldu edo baloiarekin jolasteko aritzarteko soiluneetan. Muino batera igotzean, gustora nekatu edo udazkeneko argipean zirrara sentitzeko. Mendiek altxorrak gordetzen dituzte beren leku sekretuetan. Arte eta aritzen azpian trufa bikainak sortzen dira, basurde muturfinek aurkitzen dituztenak. Horbelartean, ihintza aprobetxatuz, ziza eta ontxo okagarri eta goxoak sortzen dira. Behi, ardi eta behorrek bazken artean janari fresko eta elikagarria aurkitzen dute. Usain eta koloreek, landare usaintxu eta apaingarriak nabarmentzen dituzte. Haziak janari dira oihanean bizileku eta abaroa duten tamaina guztietako animalientzat. Eta gainera, zura ere bada. Tamaina, egitura eta ezaugarri askotako enbor eta abarrak. Magiaz bezala, etxe, mai, kitarra edo kaiku, zur edo paper bihurtzen direnak. Urtero, zuhaitzek, Nafarroan 300.000 metro kubiko zur oparitzen dizkigute. Oihanak emankorrak dira, hainbesteraino, non egunero opari anonimoak ematen baitizkigute. Fakturarik pasatu gabe, landare guztiek goizetik gauera bitarte fotosintesian lan egiten dute. Prozesu horretan, anhidrido karbonikoa xurgatu eta animali eta gizon emakumeok behar dugun oxigenoa liberatuz. Oihanei esker, ur garbia, aire garbia dugu, eta gainera, paisajea. Gure egunetan ezinbestekoa egin den baliabidea. Nafarroan oihanak gure historia eta kulturaren zati dira, gure mendiez harro sentitzen gara. Urbasa, Kintoa, Aralar edo Irati probetxatzen dituzten bidazti, turista eta jendez betetzen dira. Ez lirateke izango gaur ezagutzen ditugun bezalakoak gizakiaren esku hartzeari esker ez balitz. Urtetan eta mendetan, milurtetan zehar, gizarteak eta oihanak elkarren eskutik bilakatu dira. Gizakiak oihanak bere modura antolatu ditu, haietatik une bakoitzean behar zuena lortzeko. Zoritxarrez, ederki dakigu zer gerta daitekeen oihan zaindu bat bere kasa uzten denean. Oihaneko gaitz eta izurriak edatzen dira. Zuhaitzak, zaharrak, erori eta gazteagoak azpian harrapatzen dituzte, eta kontroli gabeko hazierak giroa iluntzen du. Inorrez bada arduratzen zainketaz, azkenean handegatu egiten dira eta gizarteari ematen dizkioten etekinetako batzuk galdu egiten dira. Un rayo de una tormenta seca puede prender aquí fácilmente y entonces acabará con todo. Natura da nahi duen moduan egin eta desegiten duena. Oihanaren bizi erritmoak gizakienen aldean oso bestelakoak dira. Pago bat 200 urtetik gora bizi daiteke.
Pinu askok mendea baino gehiago irauten dute, eta haritz eta arteak 300 urte gainditzeko gauza dira. Mira, Vicente, aquí se puede ver todas las clases de edades de estos robles. Aquí tenemos robles de 10 años, aquí este otro unos 25 30, de 60 80, y ahí en el fondo los árboles padres de unos 150 años. Ya se ve que están puntisecos, bastante fastidiados, pero bueno, su labor ya la han cometido. Honelakoa da bizitza oianean. Beste denbora bat, beste arrisku eta interes batzuk dituen bizitza. Oiana bere kasa utz dezakegu, edo elkarrekin bizi gaitezke. Ekosistema bere kasa aldatzen da. Zaindutako oian bati uzten badiogu bere ziklo naturalari jarraitzen, oiana botatzeari edo osatzen duen laberintotik ibiltzeari uzten badiogu, ez balitz bezala jokatzen badugu, seguruenik zenbait menderen bururan, gaur ezagutzen dugunetik oso bestelakoa izango da. Arizti batzuk adibidez, pagadi bihur litezke, oianak bilakatu eta aldatu egiten baitira. Llegará un momento en que los castaños que hay aquí, las hayas y los robles, se van a hacer caducos y van a morir, físicamente van a morir. Entonces no se puede permitir tampoco que el monte muera sin habernos dejado su sucesión. Antes de que eso se produzca es cuando el hombre tiene que intervenir para conseguir la persistencia de la masa. Oianak beren kasa az daitezke. Naturak badu ahalmena bere hasiera antolatzeko, bere espezie propioak ordezkatu eta bere burua elikatzeko. Baina gizonak bere laguntza eman diezaioke, animaliek iraupenerako landare gazteak zapaldu edo desegin ez ditzaten lortzea bere esku du. Zuhaitz gaixoak desegin ditzaten, gaitzari edatzen galerazteko edo lehia sakonari leku uzteko. Natura errespetatuz gure oianen etorkizuna ziurta dezakegu, eta aldi berean gizartearentzat duen onurari eutsi. Horretarako zerebroa eta bihotza behar dira. Gaur egun gure oianen 3 laurdenak beren esku dituzten nekazarien zainketa eta eskuleunaren premia beharrezkoak dira. Eta jakin ere egin behar da, oian zientziak, ekologia edo oiangintza leku horiek zuzen eta zentzuz antolatzeko. Hori gure arbasoek ere bazekiten. 16 eta 17 mendeetan, Nafarroko gorteek zuraren importazio eta esportazioari buruzko xedapenak eman zituzten. Joan den mendean, basogintza eta baso berritzeari buruzko politikak bultzatzeko zenbait ordenantza eman zituzten. El árbol que se corta sin marcar se considera fraudulento, entonces se denuncia. Oiana antolatzeko lehenik haien erabilera nagusiak zein izanen diren erabaki behar da. Ez da gauza bera eremu bat jolaserako uztea edo produkziorako erabiltzea, eta mugatu beharra dago zein oianek behar duten zainketa berezia. Oiangintzako lanak erabilpen horiek antolatzeko daude. Horrela, eremu bat turismorako denean, lurzate txikietan zuhaitzak bota egiten dira, paisaia gehiegi aldatu gabe argia sardadin. Bideetatik sasiak eta adar arriskutsuak garbitzen dira eta soilune hori atsegina izan dadin prestatzen da. Behar den zainketaren arabera, espezie desberdinak izatea, lurra erabat estaltzea edo animalien abarotarako egokiak diren zuhaitzak ugaritzea bultza daiteke.
Erabilera nagusia, zura eta egurra produzitzea bada, kalitatea eta ekoizpena hobetzen duten teknikak erabiltzen dira. Dena den, oianak iraundezan, probetxamenduak egiten dira, eta berezko berritzea sustatzen. Hori aski ez denean, landatketekin osatzen da. Concretamente en este monte se pretende hacer una corta degeneración, es decir, dejando los dominantes y predominantes y cortando pues todo aquel que está dominado y mal conformado y que tiene mal futuro. Ongi egindako mozketak ez dira bada erosoak oianentzako onura baizik. Bazkatzen bitartez, zuhaitzen arteko lehia murrizten da, eta horrela irauteko aukera gehiago ematen zaie hoberenei, eta oin ahul edo gaixoak baztertu egiten dira. Lehia hori ongi kontrolatuz gero, askoz denbora gutxiagoan lortzen dira tamaina berdineko zuhaitzak, prozesu naturalari utziko bailitzaio baino. Gainera, ingurugirorako importantea da zura aprobetxatzea, bertan ari baita pilatzen eta baita gure etxe altzari eta liburuetan ere atmosferan sobran den anhidrido karbonikoa. Aquí quedará un pequeño cementerio de árboles secos caídos, aplastando bojes, aplastando espinos y produciendo anhídrido carbónico, CO2. Oianak sano az daitezen zaindu egin behar dira, lan horiek egingo dituzten pertsonak behar dira. Zuhaitzak eskerronekoak dira. Nafarroko oianek 6.000 lanpostu sortzen dituzte, mendizain, basamutil, artisau, zurgintza edo papergintzako langileak, garai batean almadiari eta ikazkinak, oianetik bizi den jendea edo beren errentak oianetiko deribatuekin osatzen dituztenak. Gizon emakumeen esku hartzeak zentzuzkoa bada, ez du zertan kaltegarria izan. Landare bat inaustean indartsuago hazteko bidean jartzen dugu. Halaber, oian bat ustiatzean lortzen dugu sasiak zuhaitzei indarken ez diezaien, bat sendoaz dadin, 5 ahul hazi beharrean, edo naturak bere zuzten duen baino zuzenago eta lodiago az daitezen. Zuhaitzak bertan bera uzten badira, edo oianeko lan gogorrak egiteko jendea falta bada, gure lurraren zati handi batek aldaketa handiagoa jasango du. Zuhaitzak gauza bizia direla eta zaindu behar direla gogoan hartzea etorkizunean pentsatzea da. Nafarroa bizi kalitatearekin identifikatzeko garantia da.